behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jainko jauna, zure semea gurutze aritzea nahi izan zenuen, gu etxaiaren menpetik ateratzeko. Iguzu pizteko grazia iritsi bezagula, zure seme Jesu Kristo dure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun nahietan, jaiki zen batzarren nagusiaren erdian, Gamalien, zeritzan farisear lege maitxue, herri guztiak itzala hundia zuena. Agindu zuen apostoluak handik ateratzeko apur baterako, eta honela hitz egin zien izan dago. Begira, ondo, zer egita zoazten, gizon hauekin, denbora asko ezela atera zen teuraz, zelakoa bere burua norbait zeukana eta 200 bat gizon bildu zituzten. Hil zuten, sakabanatu zituzten, harren jarraitzaleak eta dena utxea gelditu zen. Geroago, izenak emateko egunean, Judas Galilearra atera zen eta jendetza zeraman ondotik. Ura ere galdu zen eta jarraitzale guztiak sakabanatu ziren. Oraingo hauek buruz nik hau gizuet. Ez zaiteztela sartu gizon hauekin. Aska itzazue. Oien asmoa eta lan gizonen galdikoa bada, suntsituko da. Jangoikoa gana bada berriz, ezingo duzue sakabanatu eta jangoikoaren kontra hariko zineteke. Onartu zuten haren esana, deitu zituzten apostolua eta zigortu ondoren Jesusen izenean hitz egitea galarizzieten eta joaten utzi. Apostoloa pozez atera ziren batzarretik. Jesusen izenagatik irainak jasatzeko gai aurkitu zituztelako. Egunero ari ziren erakusten jauretxean eta etxez etxe Jesu Kristoren berri ona hotz egiten. Jaunak esana. Jendetza handia zuen ondotik. Ikusten baizuten nolako mirariak egiten zituen gaixoetan. Jesus orduan mendira igo zen, eta han zegoen eserita bere ikasleekin. Handik laster zen Paskoa, judutarren jaia. Jesusek orduan begiak jaso eta ondoren zetorkion hainbesteko jendetza ikusi zuenean, horrela esan zion Feliperi. Nondik erosiko dugu guzti horiek jateko baina hogi. Zirikatzearren ari zen, berak bai baizekien zer egin.
Felipek erantzun zion, 200 denarioren ogiak ez lirateke nahiko, bakoitzak apur bat izan dezan. Ikasletako bat Andres, Simon Pedroren anaia, honela mintzatu zen orduan. Bada hemen 5 garragarropi eta 2 arrai dituen mutiko bat, baina zer da hori horren besterentzat. Jesusek orduan, esaiozue jendeari, eser daitezela lurrean. Belar ederra zen leku hartan. Eseri ziren, gizonezko hutsak 5.000-aren bat ziren. Jesusek hartu zituen horiak, egin zuen eskerronezko otoitza, eta eseritakoen artean banatu zituen. Eta berdin arraiak ere, bakoitzak nahi zuen aina. Asezuenean, honela esan zien bere ikasleen. Bilitzazue denitu diren oldarrak, ezer gal ez dadin. Eta 12 saski bete bildu zituzten. 5 garragarropilaiek jan ondoren gelditutako ondarrekin. Jendeak orduan, halako ezaugarria egin zuela ikusitakoan honela zioen. Hau da benetan mundura etortzekoa zen profeta. Jesusek orduan, errege egiteko etorri zitzaizkiela oharturik, ihes egin zuen berriro mindira, berak bakarrik. Jaunak esana. Gaurko evangeliotan, entzun dugu Jesusek ogia eta nola biderkatu zuen. Eta agertzen zaizkigu zenbait ezaugarri, din baino gehiagotan agertzen direnak. Evangelioak irakurtzen ditugu esan genezake zenbait ideia edo zenbait ezaugarri errepikatu egiten dira. Jesus nolakoa zen guk uler dezagun. Azken finean, pentsatu behar dugu evangelioen helburua hoixe dela. Ez dira kronika batzuk, evangelioen helburua ez da guri transmititzea Jesusek egindako guztia edo egunetik egunera zer egiten zuen, ez da hori helburua. Baizik eta guk uler dezagun zer erakutsi nahi izan duzuen eta nolakoa zen bera eta batez ere nor zen bera. Los evangelios, cuando leemos, no son una crónica, como estaba diciendo, en los que aparezca absolutamente todo lo que hizo Jesús. Y no nos van diciendo el año tal, el mes no sé cuántos, estuvo 3 días ahí y luego hizo esto. Ni siquiera nos dice se levantaba a las 6 y rezaba un rato. No nos dice eso, pero digamos, tampoco hace estos sistemas de lo que enseñaba, sino que va contando los momentos más importantes, como las mejores jugadas, por decir así, y de ahí nosotros un poco tenemos que aprender las características fundamentales de Jesús, que se van repitiendo. Para entender sus enseñanzas tenemos que ver las parábolas que enseñaba, aquellos otros discursos que hizo y también su ejemplo, cómo actuaba él. Y para ver cómo era Jesús, digamos que este Evangelio nos da imagen de varias de las características fundamentales que se van repitiendo en Jesús. La primera que aparece es Jesús pensaba en los demás. Vemos cómo Jesús se preocupa por los problemas, las dificultades que pueden tener los demás. Nos quiere enseñar lo importante que es tratar de escapar del egoísmo, no estar centrado solamente en nosotros mismos. Lo que es la compasión ante el que sufre, la preocupación por el que tiene una necesidad, el pensar cómo se puede sentir otra persona, es una característica que vemos muchísimo en Jesús y que Él quiere que nosotros también tratemos de vivir de esa manera, no centrados solo en nosotros mismos, sino pensando en los demás, cómo lo están pasando, qué necesidades tienen, sobre todo si están sufriendo, tratar de ayudar, sentir compasión, no ser duros, fríos, indiferentes ante los demás. Por eso vemos que Jesús se preocupa de que toda esa gente ya tendrá algo para comer. En aquella época estaban en un sitio apartado y habían ido caminando, no habían ido ni en todo terreno que podían llegar en 10 minutos, ni había unos bares o unas tiendas, no había nada.
El que no había llevado su bocadillo de casa o no había llevado nada, podía no tener nada y pasar realmente mal. Tenía que caminar a lo mejor 10, 15, 20 kilómetros hasta su casa. Y Jesús se preocupa de toda esta gente. No tendrán que comer, han venido a escucharme, han venido y a lo mejor no tienen ni siquiera que comer. Y nos enseña de esa manera, eso tiene un valor muy grande. Además Jesús, no solo eso, sino que también muestra, además de esa bondad y de esa compasión que tenía, muestra su poder, que también nos hace entender quién era. Una persona puede tener esa voluntad, pero no puede luego ayudar. Sin embargo, Jesús hace esta multiplicación de los panes y de los peces, con la que da de comer a toda aquella gente. Entonces, toda aquella gente, cuando seguramente algunos se darían cuenta, otros no, pero quedan saciados. Jesús quiere que coman y que coman bien, les quiere atender de una manera y nos enseña también a nosotros lo importante que es que aquello que está en nuestras manos, evidentemente nosotros no podemos hacer una multiplicación de panes o un milagro de este estilo, pero sí que podemos tratar de compartir aquello que tenemos con los que tienen menos y tratar de ayudar, no solamente tener una compasión, vamos a decir, intelectual o una compasión, vamos a decir, etérea, sino que quiere Jesús que también eso se traduzca en hechos, de que tratemos de ayudar a aquel que necesita, tratando de vivir las obras de misericordia, visitando al que está solo o consolando al que está triste, dando de comer al que no tiene comida, etc. Y finalmente, la tercera característica que quiero citar, y voy a terminar con esta, es que aparece también en todo lo que hace Jesús, además del orden natural, hasta ahora todo lo que he dicho es del orden natural. Son cosas que, bueno, salvo el milagro, pero quiero decir que tener compasión, dar de comer. Pero Jesús también con esto da una imagen de lo sobrenatural. Y la imagen que siempre está en la cabeza de aquellos que lo vivieron, por lo menos los evangelistas, etcétera, que vivieron aquello, esto les recuerda a la Eucaristía. Jesús no solamente quiere alimentarnos de una forma material, sino que además de eso, sobre todo, nos quiere traer un alimento espiritual. Nos quiere dar y nos ha dejado su cuerpo y su sangre como alimento espiritual. Quiere darnos esa fuerza, quiere hacernos tener una perspectiva no solamente de este mundo, que también, sino nos quiere dar también esa otra perspectiva de vida eterna, de vida divina, de vida sobrenatural. Eskartzen dugu bada Jesusi, guk ere arki dezagula lotura hori, mundu hontan elkar maitatuz, elkarri lagunduz, baita ere jagoikoarekin, topo egin, berarekin, tratu hori eduki dezagula. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki, gerrak eta gorrotoak eta gatazkak eta buka daitezen. Justizia, egia, maitasuna gailendu daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure hitakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan izango ditugu Florentina, Olasagaren, Vicente Iriarte, Rufina, Legarra. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunari. Tartez, amen.
eskaintza, eta zaindu izazu zure babespean, zuk emandako doaiak garez ditzaten, eta betiko ondasunak eskuratzera iritsi daitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz, Kristo gure Paskoa, hil eta eskenia izan den aldi honetan. Honen bitartez jaiotzen dira, argiaren seme alabak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie fededunei zeruko erreinuko ateak. Gure heriotza desegina izan da, haren heriotzean, eta haren piztueran gu guztiok piztu gara. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingero guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespenak. Kanta dezagun nahi genuekin, zeruko kanta ederena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaunonena, zeru alurra goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru goiena, osana goralbena, ereikatua orain abeki, gure osana zuri zeru goietan, osana goralbena, ereikatua orain abeki, gure santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kalizaturik, berrizten eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratu, biziaren ogia eta salamenaren kalizan eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez. Aldanean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizak, eramazu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senteak eta hildako guztiak bereziki Florentina, Bizente eta Rufina. Arintzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak iztiguaren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Duarsoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin.
haiekin batean, gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko arguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ost eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindita erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Zure errukiai esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo betiko zorionan itxaro benean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, eman jozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi. Pakea beti zuekin. Zure pakea. Hangoiko, munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maila deitua.
salbatu dituzunak. Eta zure semearen ekaldiak erosi dituenak garen piztuerak poztu ditzala errege bizia eta gizaldi eta gizaldietan. Jaun zuekin. Eta zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean.